ikate baliabideen integrazioa irakaskuntza ikaskuntza prozesuan. Lehenengo orduan Begoña Garamendik aipatu du artikulu hau. Dekretuetan dagoen artikulu hau, eta ematen digu nola bat ere, nola bide nagusiak ematen dizkigu. Eta 12. Artikuluan esaten du batetik, oinarrizko hezkuntza amaitzen duen ikasleak, kompetentzia digital eta mediatiko eskuratu behar ditu, alfabetatze eta gaikuntza funtzional osoa bermatzeko. Eta hori da pixka bat lehen Maitek pixka zabaldu duen bidea, dikomeko bidea. Dikoneko bidea ja, integratuta daukagu bai dekretuetan eta bai eraskinetan. Ez da zerbait hor dagoena, baizik ja, dagoenekoz, sei elementu horiek uztartuta ditugu kurrikulunean. Beraz, hau izango da elementu bat, eta bigarrena, alfabetatze multimediatiko hori lortzeko, baliabide digitalak eduki behar dira, eta arlo eta ikasgai guztietan, modu normalizatuan txertatu ahal izan daitezen, irakaskuntza eta ikaskuntza prozesuetan. Beraz, hori da, nolabait ere, dekretuan esaten dana, eta hori gauzatzeko, hor, pixka eta azalduko dizu ez zertan gabiltza. Orduan, era normalizatuan, ikate baliabideak nola uztartu, matematikako irakaskuntzan, musikakoan, gizartean, eta beste egoera guztietan. Eta daukagun pixka bat deitzen diogu zehar kompetentziak garatzeko prozeduren eta artxiboen prozedura eta jarreren artxibo bat, nola bat ere eraikitzen ari gera. Zehar kompetentzia hauek joaten baldin batzeate dekretuaren, oinarrizko hezkuntzako dekretuaren eraskinera, ikusiko dituzu askoz ere era garatuagoan daudela, aipatuta daude. Gauz asko daude, baina batetik esaten da informazio eskuratzeko eta kudiatzeko eta iturriak onesteko prozedurak eta jarrerak. Lehen oso era zehatzean Maitek aipatu ditu zeintzuk diren nolabait ere ze guzti horiek. Baina kontuan hartu informazio eskuratzeko eta kudiatzeko eta iturriak onesteko prozedurak eta jarrerak ez direla bakarri digitalak, Ez direla bakarri digitalak. Zabalagoa dela esparrua. Digitala lagunduko dizu ontarako, baina behaketak egitea edo aurre ezagutzak dituzun horiek ekartzea, hor ere hor dago, informazio iturri asko daude. Eta informazio iturriak baita ere dira galdeketak egitea eta inkestak egitea. Esan dizut, hor esparru zabalago dagoela eta nolabait ere tresna digitalak lagundu egiten dizula informazio eskuratzeko. Baina informazioa ez da mugatzen iturri digitaletara, informazioa beste eraskotara jaso daiteke. Hemen nolabait ere aipatzen dira elementu guzti horiek, orduan informazioa jasotzea importantea da, baina informazioa inputeko elementua da. Informazio horrekin zer egiten duzu gero. Ez badezu informazio hori ulertzen. Ez badezu informazio hori ulertzen. Eta oso importantea da elementu hau. Informazioa eta emozioak ulertzeko eta adierazteko prozedurak eta jarrerak. Eta hor, nolabait ere, aipatzen ditugu informazioa ulertzeko, nolabait ere, gure buruak funtzionatzen du, badaude zenbait operazio kognitibo ikeragarri ezinbestekoak direnak pentsatzeko. Konparazioak egitea, sailkapenak egitea, sekuentzazioak egitea, analisi sintesiak egitea. Horiek danak, operazio horiek badituzte prozedurak eta jarrerak. Orduan, informazio hori, jaso dezun informazio hori, jurri, impresionante hori, hori ulertzeko, zenbait prozedura eta jarrera dituzu. Gauza bera, informazioak eta emozioak baloratzeko eta adierazteko prozedura, pentsamendu kritikoa, lehenengoa da pentsamendu analitikoa, hau pentsamendu kritikoa. Hortarako baita ere, badu dezen bai prozedura eta jarrera artxiborretan jasota duzkagunak. Eta ideiak eta emozioak sortzeko, pentsamendu sortzailea, sortzeko eta adierazteko prozedurak eta jarrerak. Lehen hor batek aipatu du Bloom, bueno, gutxi gora bera, Bloom, egun eratuta, gaur egun pixkat bide ontatikan, Garner, eta beste asko bide ontatikan jotzen dute gehiago Bloomen bidetik baino. Baina, bale, azken batean da eskema bat, edo zein ekintzetan informazio uki behar dezu, informazio ulertu egin behar dezu, informazio hori
kritikatzeko gai izan bertzera eta informazio hori sortzeko gai izan bertzera. Eta tartean beti, zehar bezala, autorregulazio prozesuak. Egongo dira. Baina, hori dira nola bat ere, prozedurak eta jarrerak. Baina, beste zutabean, dago zehar kompetentzien zehar kompetentzia. Eta informazioa eta emozioak ulertzeko eta adierazteko konparazioak hitzez, euskeraz, gaztelaniaz, inglesez, hizkuntzen planteamendu integratua eta integratzailea, eta integrala, hitzeiten dugu. Orduan, hori egin alizateko, hizkuntzen planteamendu integratua egin alizateko, konparazioak nola esaten dira euskeraz, gaztelaniaz, inglesez, eta konparazio horiek egiteko behar diren ikasteko teknikak ze karpen egiten dute kompetentzia digitalak eta multimediak, analisiek eta konzeptu mapak eta mila teknika daudenak egiteko zer laguntza eskaintzen du kompetentzia digitalak. Elementu horiek nola bat ere denak uztartuta agertzen dira. Beraz, kompetentzia digitala ez da petatxo bat, baizik irakaskuntza prozesuen laguntzan dagoen tresna ikeragarri garrantzitsu bat, zehar kompetentzien zehar kompetentzi dalako. Baina kompetentzia digitala ez da karrozeri hutsa. Motorra nola bat ere ematen dio irakaskuntza ikaskuntzako ulermena lantzeko prozedura horiek eta jarrera horiek ematen diote nola bateko motorra. Elkarrekin bizitzen ikastea. Elkarrekin bizitzen ikasteko ere, nola bat ere hori antolatu dugu, lau osagaietan, pertsonen arteko harremanak, asertibitatea eta empatia, taldean ikastea eta jardutea, talde kooperatiboak eta kolaboratiboak, printzipio etikoekin eta oinarrizko gizarte arauekin bat etorrizko katzea, eta gatazka kudeatzea. Hoiek osatuta daude, hoien prozedurak, osatuta daude, baina hoiek daukaten nola bateko komunikazioa. Hitzezko komunikazioa, pertsonen arteko harremanetan asertibitatea eta empatiaren arteko oreka hori, ikera arrezko importantzia da, ondik hainik ez den lortu, baina horretan abil. Aber nola lortu, bien arteko oreka hori, batetik jarri behar dezu besteren tokian, eta besteren tokian jarri ezkero gehiagi gisako batzea, eta geho berriz asertibitatea ondia balima daukazu zapaltzaile batzea, orduan, behar dezu, eta hori da nola bat ere, egoera pertsonalean bakoitzak ere, lortu behar duen oreka. Baina, ze hortan, egoera horretan, empatiako adierazpenak daude, hitzezkoak, eta batez ere gorputz adierazpenezkoak, kasu honetan, ikeragarrizko garrantzia daukatenak, bidontatik empatia eta asertibitatearen inguruan gorputz adierazpenak erroz laguntzen du. Kompetentzi digitalak honetan lagunduko du behar bada ezain beste, baina bigarrenean, taldean ikastea eta jardutea, talde kooperatiboak eta kolaboratiboak, bueno, hor, ikeragarrizko ekarpen potentia egiten du kompetentzia digitalak. Baina, badaude baita ere beste era batzuk, lantzeko talde kolaboratiboak eta kooperatiboak realitate asko zede zabalagoa da. Baita ere sartzen da, jakin hezkuntzaren ikuspegi zabal batetikan, printzipio etikoekin, nola bat ere, giza eskubideen printzipio horiekin, eta baita ere, nola bat ere, gizarte arauekin, konbentzio sozialekin ere, hor egin daitekena, eta bueno, hor ere, badaude nola bateko bideak, kompetentzi digitala laguntza eman dezaketenak, edo gatazken kudeaketan eman dezaketenak. Baina esan nahi dut, kompetentzi digitala sartzen degula, horren barruan, tresna bezala, laguntzaile bezala, hori erdanak bideratu alizateko. Egiten eta egiten ikastea. Hiru elementu nagusi jarri ditugu, egitasmoa planifikatzea, gauzatzea eta ebaluatzea. Hoien adierazpenetan eta hoien prozesuetan eta informazioa jasotzerakoan kompetentzi digitalak daukan potentzialidadea ikeragarria da. Baina ez bakarrik kompetentzi digitalak, badaude beste zenbait iturri ere osagarriak direnak. Eta azkenik, norbera izaten ikasi, lau elementu hauek ez dira konpartimentu estankoak, baizik denak daude nola bat ere lotuta, azken batean edozein ekintzetan, txanponaren beste alderdia bezala daukazu metakognizioko prozesuak, autorregulazioa. Kontzientzia da ekarri, egiten ari zaiana, eta ereduen arabera horiek nola bat ere bideratu, hobetu eta bar. Orduan, metakognizioko edo autorregulazioko prozesu guztia hori, hitzezko, hitzigabeko eta digitalean horre ere, eskatzen du, nola bateko hausnarketa bat egitea, autorregulazioa,
ikaskuntza prozesuen eta norbere estilo kognitiboen autorregulazioa, portaera sozialen eta moralen autorregulazioa, gorputzaren eta norbere irudiren autorregulazioa, emozioen eta motivazioen autorregulazioa. Orduan, ari gara nolabait ere, artxibo bat osatzen, non batetik aipatu ditudan prozedura eta jarrera hauen urratsak, batetik ematen da definizioa, beharra, ze urrats dauden, hoi egiteko, konparazio egiteko, sailkapenak egiteko, ze urrats eman behar diren, eta gero berriz, irudi bat, eta gero berriz dator adierazpena, hoien adierazpena. Hitzezkoa, beti, hitzigabekoa batzuetan, eta digitala behar den adinetan. Gertatzen da, digitalak adierazpen moduan hartzen balima dugu edozein ekintza, badagoela input bat, informazioa, badagoela prozesu bat, eta badagoela adierazpen bat, output bat, badirudi kompetentzia digitalak inputean garrantzia handia daukala, eta outputean ere garrantzia handia daukala. Baina prozesuetan ere, eta hori da importantea, prozesuetan ere teknika horiek lantzerakoan ikeragarrizko laguntza eskaintzen du, o eskaini dezake. Orduan da, tresna bat baitere zehar kompetentzien moduan uztartu daiteke. Sakoneko erronkak, beraz, orgorriz esaten duana, kompetentzia digitala garatzeko baliabideak modu normalizatuan txertatzea, ikasten eta pentsatzen ikasteko, elkarrekin bizitzeko, egiteko eta ekiteko, eta norbere izateko oinarrizko zehar kompetentzietan. Hori da nola batere erronka importante bat, ze karpen egin dezake kompetentzia digitalak, zehar kompetentzi guzti horiek garatzeko. Jakinik kompetentzia digitala utxa litzatekela, zehar kompetentzia hoen prozedura eta jarrera horiek ez balima ditu barnean kokatzen. Eta bi, kompetentzia digitala garatzeko baliabideak modu normalizatuan txartatzea, oinarrizko disiplina barneko kompetentzian arlo eta ikasgaietan. Zehar kompetentzia horiek uztartu egin behar dituzu ikasgaietan, baina ikasgaiak ere badituzte nolabaiteko berariazko ezaugarriak, non kompetentzia digitalak ere lehen aipatu den moduan ikeragarrizko ekarpena egin dezaketen. Hori da nolabait ere ikusten ditugun erronkak. Eta bukatzeko aipatu besterik ez, ja elkarrizketara joateko. Bueno, hau pasa ingo dut. Nik esango nuke, gero horreiz nolabait ere zi implikazioak dituen honek irakasleen profilean. Irakasleen profila bide askotatik, lehengo diapositibak hor daude, ez ditut komentatuko, bide askotatik begiratu daitezke. Nire begirada izango da, kontuan hartzea, irakasleen profila definitzeko zein den hezkuntza eredua. Segun eta zein dezun hezkuntza eredua, nik aipatu dudan hezkuntza eredua, Heziberri 2020koa baldin bada, non zehar kompetentziak dauden eta disiplina barneko kompetentziak, baina disiplina barneko kompetentzia garatzeko ezinbestekoak dituzun zehar kompetentziak. Eta zehar kompetentzia garatzeko ezin duzu besterik egin disiplina barneko kompetentzien bidez ez bada, horrela hezkuntza eredu bat ekartzen du, eta horrek nolabait ere eragiten du batetik. Nolako hezkuntza eredua, halako ikaslearen irteera profila. Orduan, nolabait ere definitu da, Heziberrin definitu da, zer nolako ikasleak nahi ditugun. Zehar kompetentzietan eta disiplina barneko kompetentzietan, definitu dugu. Hori definitu baldin badugu, urrengo urratsa da, ikaslearen irteera profila da, irakaslearen ezaugarrien ispilu nagusia. Nolako izan behar du irakasleak? Ikaslearen profila lortzeko bitartekotza egingo duena, laguntza emango duena. Beraz, hau da, nolabait ere, nire ikuspegia irakaslearen ze ondorio dituen planteamendu guzti honek honen inguruan. Bueno, gero berriz ikusiko dugu zein dan irakaslearen profila, dago artikulu bat dekretuan, 30. Artikulua, eta bertan agertzen da zein dan irakaslearen profila. Oso importantea lehen aipatu dugun hasierako prestakuntzarako ere, irakasleen hasierako prestakuntzara, ez bakarrik etengabeko prestakuntzarako baizik. Eta hor jakina magisteritza eskolekin eta lotura askozera handiagoa beharko genuke, hau baldin bada nola bat ere dekretu zatorri irakasleen profila, nola landuko dugu elkarrekin irakasleen profil hori, ez da dingertatu, ba, handikaren 4-5 urtetara nahi diaziat erakutsi barzi datena eta barra. Bueno, hor dator,
gehorrez ikusi pixka bat Heziberrin agertzen irakasle profila eta beste batzuk. Eta bukatuko nuke nire aurkezpena hausnarketa honekin, batetik irakasle guztiak hezitzaileak dira. Hau da pixka bat Heziberriko planteamendua. Hezitzailea dira, pertsona osoaren hezitzailea dira. Bakutza, eta oso importantea da, bakutza bere ikasgai edo arloarekin. Oso importantea da, baina danak dira hezitzailea dira. Eta horien funtzioa ez da bakarrik ikasarloa irakastea, ikastarloan bidez, ikaslea bizitzaren eremu guztietan modu egokian jarruteko prestatzea baizik. Pertsonalean, sozialean, akademikoan eta laboralean. Pertsona irakaslea hezitzailea da. Bi, irakaskuntza ikaskuntza prozesuko protagonistak ikasleak dira, ez da berria. Espalditik esaten dugun leloa da. Ikasleak dira. Irakaslearen inkizuna, ikaslari laguntzea da, bitartekara izatea. Hau ez da berria. Lokse garaitikan arrepikatzen dugun musika da. Hezkuntzaren ikuspegi horrek irakasleak metodologia aktiboak erabiltzera bideratzen du. Logikoa da, baita ere aspaldiko mezua da, indarrean jarri behar. Baina, nolabait ere, horretara bideratzen. Eta, hauxe da jarduera aberatsaren ezaugarriak zein diren jakiteko irizpidea. Zenbateraino laguntzen du jarduera horrek, oinarrizko zehar kompetentziak, kompetentzia digitala barne, eta disiplina baitako kompetentziak eskuratzeko. Hau da, oinarrizko kompetentziak bizitzarako ezinbesteko direnak horiek lantzeko, zenbateraino laguntzen duen izango litzateke irizpiderik nagusiena. Eta, eskarrik asko.